Bueno, eta hasteko, urtero bezala, betiko ikastolako ikasleo ikuskizun aparta prestatu dugu zuentzat. Gober egin duten lan ikasle guztiak. Gure kulturak, itsasoak influentzia asko dauka. Horregatik, aurten, ozeanoa izan da ikastolak aukeratutako gaia. Denetarik dugu aurtengoan, baina hasteko munduko urpekari txikienak iritsi zaizkigu itsasoaren egin. Txalo bero bat aientzat.
Aplauso bero bat gure marmokentzat. Adi guztio, Karibeko itxasotik honaino bidaiatuz, pirata eta kortsario lotxamare batzuk iritsi zaizkigu haien itxasontzi beldurgarrian gure ikastora. Txalo bero bat LH-lauko nabigantentzat.
baina azkenean heldu dira gure LHSiko dortokak.
baina kontu guztiak berriro. Iparraldeko izoztuetatik, bikiko beldurgarriak datoz betikora, borroka gogoz.
Eta